Arratsaldeon eta ongi etorri gure saiora, gure jaialdia. Ni Andrea naiz. Eta ni Nora. Ikusentzunezko produkzioko zikloko ikasleak eta jaialdi honen sortzaile eta ekoizleak gara. Gure jaialdia Erandion otsailaren 10 eta 11 ospatuko dugun disiplina anitzeko jaialdia da. Ekoizpen zikloko 2. mailako ikasleok sortu eta aurrera eramaten duguna Erandioko udalarekin batera. Erabat doakoa izango da eta musika kontzertuak, antzerkiak, kirol lehiaketak, txikientzako jokoak, dantza, erakusketa ezberdinak eta jarduera pila bat gehiago izango ditu. Gaur, Leire Orbe aktorea eta Siempre Juntos antzeslararen zuzendaria daukagu gurekin. Arratsaldeon Leire, ongi etorri eta mila esker etortzagatik. Placer bat da benetan. Zer modu zauz? Ondo, nahiko ondo. Mi esker zuei eta una etortzea ezategatik eta gure jaialdian parte hartzeagatik bai, mi esker. Bueno, pila gauzetan egin duzu lan, telebista saioetan, bakarrizketak, perfil laburrak eta bar. Beraz, nola hasi zen ibilbide luze hori edo? Hasi zen hemen tartangan soinua ikasten, hor hasi zen guztia, eta hemen bukatzen ja antzerkia egin nuen. Eta antzerkia bukatu nuenean, ikasketak bukatzen dituzunean, bizkaz zaude hor ez dakizura ondo zer egin, eta klaseekidekin konpainia bat sortu genuen, Lastima teatro deitzen zana, eta hemen Astrabuduan geneukan gure sedea. Eta hortik aurrera, Barakaldon Arimaktorea areto bat hartu genuen, horretan gaude orain bai lan egiten, eta telebistan casting bat bitartez hartu zidaten, eta egon nintzen hor 2 urte programa bat aurkezten, eta nola ez dakit, batean hemen sartzen zara, dauzkazu denborazko ez duzula zer egiten, eta batean guztia gertatzen zaizu, eta zakizu ez da nola gertatzen, baina lan egiten, hori bai lan asko egiten, eta holan sortzen dira gauzak. Bai. Eta aipatu duzun bezala, antzeslan, aktore gisa egin duzu lan asko, bai. Baina pauso handia da azkenean zuzendari izatera igarotzea edo? Bai, Kainak idatzi zuen tekstu hau pandemia garaian, eta geratu zen tekstua zeukaren hor pixka talde batean utzita, eta bera ez zuen zuzendu nahi. Askotan gertatzen zai, idazten dutenei ez dutela zuzendu nahi, eta hori Holanda askotan, eta ni esan nio, zagatik ez, Diego Pérez eta Josu Angulo aktoreak nire lagun minak dira, eta asko ezagutzen ditu, eta niretzat erraza zen ere, haiekin astea zerbait zuzentzen. Eta nola ez nuen inoiz egin, ez dakit, frogatzeko eta ikusteko. Eta oso ezberdina da, ez dauka zerikusirik, baina aktorea izatean ikustu lagundu egin zidala hori zuzendu izateko. Eta haiekin oso erraza izan da, hori Holanda. Super erraza, ze lagunak gara eta hiruren artean egin. Ni zuzentzen nuen, ze azkenean kanpotik ikusten dituen gauza asko, baina hiruren artean ideia asko egiten genituen, ateratzen genituen, eta niretzat hiruren artean sortu dugu antzerki hau egia zan. Oraintze bertan, Siempre Juntos antzeslana zuzentzen ari zara. Heldutasuna, bakardadea eta desioak islatzen dituen antzeslan komikoa. David Kainak idatzia eta Josu Angulo eta Diego Pérez ditu protagonista. Nola erabaki zenuten antzeslana aurrera eramatea? Osea, zer transmititzen dizu zuri obra honek? Niretzat obra hau dauka gauza on bat dela ikusten duen pertsona edozein pertsonak identifikatuta sentitzen dela momentu batean edo bestean. Egia da komedia bat, baina niretzat da komedia triste bat, ze barre egiten duzu pila bat ikusten, baina egia da gero bukatzen denean antzeslana konturatzen zara mesua pizkat dramatikoa dela, ze lagunei buruz egiten du, nola guztio gertatzen zaigu, adin bat altzen da, non zure inguruko lagunak haien bideak hartzen dituzte, eta ez dakit, batzutan bakarrik sentitzen zara, edo uste duzu zure bidea beste bat dela, eta ez dakizu besteen errua dela, edo zure errua dela bakarrik egotea, eta historia hau oso polita da, ze dena kontatzen dugun, Jaberen urtebetetzea da, bakarrik dago, urtebetetzea ospatzen, eta desio bat egiten du, eta batean bere txikiko lagun imaginario agertzen zaio. Eta hortik aurrera gertatzen da haien arteko elkarrizketa bat, eta bere bizitza guztia ikusten dugu. Eta
bai, polita da, baina dauka gauza bat, gainari adibidez gertatzen zaio, ikusten duen bakoitzean dago momentu bat joan egiten dela. Ezun duela ikusi, zere beretzat. Nik uste dut pizkat dela bere biografia pizkat, orduan dauka gauza bat bere bizitzari buruz berari min egiten diola, ze dauzka momentu gogorrak, eta nik uste dut bai, nire lagunak joan dira ikustera, eta mundu guztia ateratzen da, hori dagoela zerbait, batean dintzu, niri hau gertatzen zait, edo, bai, bakarrik sentitu naiz, askotan, eta ez dakit. Ja. Bai, bueno, ere egia da, osea, antzesanak azkenean, osea, niretzat onenak dira, osea, ateratzen zarenean pentsarazi Bai. egiten zaitu. Bai. edo- Hori bebai niretzat garrantzitsua da, ze jente guztia ikusten du, eta dinot barre egitekoa dela, hori egia da, komedia bat da, eta nik nago zuzendari eta tekniko moduan eantzezanean, eta egin ditut bolo guztiak, eta guztietan barre egiten dut, da pizkaria triste, baina beti barre egiten dut, baina jendea hori da, egia da, ateratzen da hitz egiten haien artean, eta bai, eta hori polita da, elkarrizketa bat sortzea, eta bai. Etorkizunari begira, balduzu proiekturen bat atarian edo ideiaren bat laizter egin nahi duzuna? Bueno, ni oin nago aktore moduan Jerma inkuzkizunean, La Dramatika Errante konpainian, eta daukagu jira on bat, urte 2023 eta 2024an bai dauzkagu boloak oraindik, eta horrekin nago Jermarekin, eta Kaseila bebai euskarazko antzerki bat da, bebai dauzkat boloak, eta momentuz hor gaude pixkat bilatzen gauzak, bakarrizketak be daukat 28an Campos Elíseos antzokian bebai daukat, eta pues ahí vamos. Poliki. Bueno, ikuskizun hau Erandion merkatu zaharrean Bai. ikusi ahalko da, otsailaren 11an, gaueko 9:00-tik 10:00. Gure jaialdiaren ideia aipatzean zer etorri zitzaizun burura lehen gauza edo zer pentsatu zenuen lehenengoz? Niri ilusio asko egin zidan zuen gure jaialdia zeni, Erandiorekin harreman estua eduki dut, eta merkatuarekin bebai, eta urte askotan egin ditut hor udan umentzako antxerki koloniak edo zerbait horrelakoak. Eta niri ilusio handia egiten dit hortara joatea, karo ez dut ikusi orain nola dagoen aldatuta, edo ez da, dago berria, dago hori da, ez dut ikusi, orduan horretarako bai gogo asko dauzkaz, bertan denbora asko pasatu dut. Eta, bai, niretzat polita da, eta Markelekin lan egitea, eta bera deitzea hau egiteko, eta, bai, azkenean, ni hemen bera harremaneri esker, hemen gaude orain, ez da uste dut, eta niretzat hori bai ilusio asko egiten dit. Osa, baietzen duen de cabeza, eta siempre juntos ilusio handia egiten dit, horregot, egitea. Bai, eta garapen hau tartangan ikustare bai. Jo, pila bat. Azkenean. Claro, eske oso polita da, eta zuek proiektu hau egitea, a mi me parece la leche, eta oso polita, eta aurrera, eta ikusten dut, dago nik kartela ikusen nuenean, esan nien, parecemos una banda de rock, somos la leche, jo. Oso ondo dago, Kartela bebai oso ondo, sorionak, bai. Bai, orain galdetuko nizun jaialdiaran lan honekin zatozte lan egitera, Bai. baina jakina, beste ekitaldietara gomiatuta Hombre. zaudete, eta, primeran pasatzean nahi dugu. Noski. Orduan, beste ekitaldietatik, zein da gehien arreta ditu dizuna edo? Eske egia esan, ez dut ez ditut ezagutzen asko, beraz, guztiak, etorriko nintzateka ikustera guztiak, egia esan. Anima eskola bai ezagutzen dut, noski, bertan ezagutu ditut, baina nik uste dut planazo bat dela, eta doainik dera, gainera, jendea ez dauka eskusarik ez joateko, ez? Bai. Jazta. Eta denetarik. Betetxea eta mundu asko joaten bezez. Mundu guztia. Espero dugu, bai. Ni bai. Amaitzeko, lehen aipatu duzu ja, baina zer inpaktu uste duzu izango duela obra honek pertsonetan? Edo zergatik da garrantzitsua horrelako gaia jorratzea? Nik uste dut garrantzitsua dela hori bai, pixkat lehen izan dudan, ezta? Baina dela gai bat agian ez dugula asko hitz egiten horri buruz, edo ez gara usartzen esatea, ni ez dakit. Ez que niri gestatzen den izait orain bebai, zen nila 34 urterekin ere lagunak baia bapatean hori semeak dauzkate, ez da, bikotea, ez otro mundo, eta zu geratzen zara hor pizkat nidako txakurra, jo que se, da beste mundu bat. Eta nik uste dut mundu guztiarentzat polita dela mesua, bidaltzen diogun mesua,
dela askotan zuk bakarrik sentitzen zara eta uste duzu ingurukoek daukatela errua eta batzutan telefonoa hartzea eta dei bat egitea guzti hori konpontzen du eta ez da inbesterako. Eta, ez dakit, nik uste dut guztiei zerbait ikutuko zaiela. Espero dut. Ez naiz joango galdetzen, baina, bueno, espero dut. Bai, ziur baietz. Bai, seguro. Bueno, mila esker zuei tartetxo hau beteratxagatik, eta ez ahaztu, gure jaialdian egongo dela Siempre Juntos, otsailaren 11an, gaueko 9:00 10:00. Eta, bueno, jaialdian ikusiko dugu elkar, eta sorte handia izan etorkizuneko proiektuetan. Eskerrik asko, mila esker. Laster arte. Bueno, saio honi bukaera emateko ordua da, eta jaialdiko artista gehiago ezagutu nahi badituzue, beste saioekin bueltatuko gara. Eta ez ahaztu sare sozialetan jarraitzea, programazio guztiaren berri izateko. Laster arte.